Bueno, kaixo Sonia, galdera batzuk egingo dizkizu eta zuk erantzun, eraso barik. Berbalagunen noiz hasi zinen gutxo gora bera? Pasaden urtean Berbalagun taldearekin euskara praktikatzen hasi nintzen, eta euskaltegiaren bidez ezagutu nuen proiektua, eta nik uste dut oso interesgarria dela proiektua, Santurtzin bizi garenok aukera gutxi geneukalako euskaraz hitz egiteko. Taldekideekin normalean zer egiten duzu, Sonia? Nire kasuan, astean behin geratzen naiz taldekideekin taberna batean zerbait hartzeko, eta batzuetan gure bizitzari buruz hitz egiten dugu, eta beste batzuetan munduan gertatzen denari buruz mintzatzen gara. Antzerki lanak edo ekitaldi interesgarriak daudenean geratzen gara elkarrekin joateko. Eta gustura? Bai, esan behar dut oso ondo pasatzen dugula eta giro aparta daukagula gure artean. Eta nahiz eta maila desberdinak izan, gure artean laguntzen dugu eta elkar ulertzen dugu. Oso ondo, eta zer da gehien gustatzen zaizuna egitea haiekin edo? Ez dakit, eske ondo pasatzen dugu hitz egiten, batzuetan gauza barregarriak esaten dugu eta ondo pasatzen dugu. Horrekin nahikoa da, ez da gainera, ondo pasatzearekin. Bai. Eta bauzu proposamenik edo zerbait egin nahi zenuke? Nire proposamena euskaraz hitz egitea baino ez da. Eske behar dut, ez dakit, nik uste dut jendearen aurrean euskara hitz egitea, bai lan egiten dudanean edo beste kasuetan oso importantea dela. Batzuetan lotxa ematen dit, hori jendearekin ez hitz egiteak. Oso ondo. Eskerrik asko, Sonia. Hau izan da dena.